Gernika Lumoko Andramari eta San Roke jaiak abuztuaren 12an hasiko dira, larunbat honetan. Gaueko 9etan jaialai frontoian Gernika Gran Slam final handia, eta gaueko 10etan Pasilekuan kontzertuak Kaleko Urdangak, Ultrasect eta The Beltons. Abuztuaren 14an, astelena, bezperada eguna, 10:00 jaialai frontoian nazioarteko zestapunta txapelketaren finalak eta ordubietan amaiera eta sari banaketa, 7:00 kalerikale elektrotxorongo, 7:30 Andramari Elizan elizkizuna eta salbea, 9:00 laurden gutxitan pregoia, txupinazoa eta jaitxiera, eta 9:00 laurden gutxitan erraldoi eta buruhandien konpartxaren kalejira. 10:00 kontzertua San Juan Ibarran, Giseli Jackson eta 10:30 kontzertuak Pasilekuan, Super Kremaieras eta Urratz. Abuztuaren 15ean, Andramari egunez, 11:00 Diana kalerikale, 12:30 mesa nagusia erregelak eta kopaua Andramari Elizan, 12:30 Merkurion gargantua, ordu batetan euskal kantak, 4:30 goitxibera jaitziera Lumotik Merkurio iturriraino, 5:30 erraldoi eta buruhandien konpartxa, eta 5:30 umeen txokoa Ur elkartaren eskutik Merkatu plazan. 7:00 Seber Altube auditorioan bertso saioa, Lili Bertsoren eskutik Mikel Retolasa, Uxu Alberdi, Sustraiko Linea eta Jone Uria. 7:30 Ipuin kontalaria Merkatu plazan eta 10:00 kontzertuak Ziraun eta Zutagar. Abuztuaren 16a San Roke eguna, 11:00 Diana, 11:00 Txinbera lehiak eta errenterian, 11:00 Andramari Elizan mesa nagusia Uriko aurrezkoa eta kopaua, 12:00 Eingo taldearen kantak, 12:00 Apar jaia Foru plazan, 12:30 San Juan Ibarran gargantua, 12:30 Pasilekuan Gernikako garrafie eta txistorra dastapena, ordu batetan Ikurrinari omenaldia, kalerikale, ordu bietan Sukalki txapelketa, 3:00 Baskari herrikoia, 5:30 umeen txokoa, 5:30 Foru plazan gazteen txokoa eta futbolin txapelketa, 5:30 Foru plazan gaztentzako apar jai berezia, 6:00 erraldoi eta buruhandien konpartxaren kalejira, 8:00 Merkatu plazan familientzako ikuskizuna, eta 8:30 Larraindantza herrikoia Juan Kaltzadan. Gaueko 9:00 San Juan Ibarran Kombo Batanga kontzertua, 10:00 Susko Zezena Juan Kaltzadan, eta 11:00 Zu artifizialen ikuskizuna, 11:30 kontzertuak Pasilekuan Xiberutz eta Zazpizar. 17:00 San Roketxu, 12:00 Apar jaia, 12:30 Kitxu taldea, 12:30 gargantua, 7:00 San Roketxu Mosorroen desfilea Juan Kaltzadan, San Juan Ibarra plazan 8:00 kalean zerkia, 10:00 kontzertuak Pasilekuan, Gozategi, Juan Kaltzadan 10:00 Lekitxoko deabruak, eta 11:04 Pasilekuko kontzertuetan Delirium, Tremens eta Soinuz Blai. Gauerdiko 4:00 Merkurio iturrian Kulero faja tanga eta kantzontzio lasterketa. San Roke txutxun, Barikuan abuztuaren 18an, 11:00 Arkutiroketa Merkatu plazan, 12:00 Apar jaia, 12:30 gargantua San Juan Ibarran, 12:30 Kitxu taldea, 5:00 jubilatuen briska eta mus txapelketaren finalak, 5:30 umeen txokoa Merkatu plazan, 6:00 herrikirolak San Juan Ibarran, 7:30 txokolata da eta 10:00 San Juan Ibarran Jack kontzertua. Eta abuztuaren 21etik aurrera San Bartolome jaiak errenterian.